pentsartertxo honetan dino Sendi proiektuko arduraduna naizela. Halaxe da, baina horretaz gain, ni hemen nago gaur Getxoko hainbat eragileren izenean. Lehen Imanolek aipatu ditu eragile horiek zeintzuk diren, guztira 10 dira eta eragile horien artean eta udalarekin batera landu dugu, sarreran hartu duzuen egitarau zabal eta oparo hori, ez? Denen izenean natorren ezkero, ikusi duzu 20 jarduera baino gehiago daudera guztira azaroan eta abenduan zehar egiteko, eta 7 aukeratu ditugu, batzuk aipatzearren, naiz eta denak diren erakargarriak eta interesgarriak, eta eragile bakoitzeko bana, ez? Azteko adibidez, badu Bizarro Lepoan Euskara Elkarteak antolatutako Guatxabal antzezlana gazteentzat. Bigarren bat izan daiteke Egizu Euskara Elkarteak antolatutako Berbodromoa eta horren ostean egingo den erromeria eta sagarbotegi jaia. Imanolek esan duen bezala, Berbodromo horren bidez nahi duguna da, erronka modura planteatu diogu geure buruari, ia gai garen 400 euskaldun baino gehiago batera elkartzea, Word Cafe edo Berba Cafe metodologia erabilita denak euskaraz egiten. Gogoratu, Egizu elkartearen barruan daudela 4 eragile, hau da Bizarra Lepoan Euskara Elkartea eta Getxoko 3 euskaltegiak, horiek dira Lauaz eta Eka euskaltegia, Jose Antonio Aguirre euskaltegia eta Udal euskaltegia, eta horiek osatzen dute Egizu elkartea. Azpimarratu dugun 3. jarduera da Sendi jaia, Imanolek esan duen, Sendi proiektua Egizuren proiektuetako bat da, eta udalarekin batera, orain dela 5 urte martxan jarri genuen, Getxoko familietan ere euskara sustatzeko eta 5. urtebetetze hori modu berezian ospatzeko, egun osoko jaia egingo dugu azaroaren 26an. Markatu dugun 4. da UKA Lizkariak antolatu duen berbaldia eta musika emanaldia, eta gaia izango da azken 40 urteotan Getxon egon diren euskarazko musika taldeak. 5. bat da Algortako bertsolari eskolak ekarriko duela bertsolari filma, orain arte zine batzuetan ikusi ahal izan duzuena, film ezinbestekoa eta ederra. 6. bat da Bizkaiko Trikitixa elkarteak antolatu duen nazioarteko jaialdia, lehen alkateak aipatu du, Kataluniatik, Galiziatik eta Euskal Herritik hainbat artista etorriko direla. Eta azken jarduera, 7. Itxartu dantza taldeak, urtero bezala eta azken 10 urte hauetan egin izan duen bezala, aurten ere antolatuko duen dantza kalejira. Horiek azpimarratu dituguk, eta gero horrekin batera 2 ideia ekarri ditugu. Lehenengoa da, ez dugula ahaztu behar herri honetan jende asko dabilela egunero euskaraz lan egiten eta euskararen alde lan egiten, eskarela bakarrik hemen aipatu ditugun 10 eragile horiek, asko direla, bai norbanakoak eta bai kolektiboak, jende asko dabil herri honetan euskaraz lanean, hori lehenengo ideia, eta 2. ideia, guretzat, eragile eta norbanako horientzat, abenduaren 3 ere euskararen eguna dela. Hau da, beste modu batera esan da, egunero dela guretzat euskararen eguna. Eta gustatuko litzaiguke mezu hori transmititzea. Jendeari esatea, ondo dagoela abenduaren 3 ospatzea, euskararen nazioarteko eguna dela eta egun garrantzitsua delako, baina bultzatu behar dugun mezua eta transmititu behar dugun mezua dela, egunero izan dadila abenduaren 3.